Bakizu ez zerk ondatzen duen jai bat? Matxismoak, heteropatriarkatuak, misoginiak nasuen bezala ditu. Eta beti bezala batzuk pentsatzeue ondo pasatzia besteen eskubideak zapaltzeko aitzaki da. Alkola, droga, musika, kaleiunak ez dira aitzaki. Eta bai, gizon, zuri eta aztiz izateagatik, nire privilegioateatik itzaiten nahi naiz. Baina horrek ez du esan nahi ezin ditutela nire privilegioak erabili privilegio gabeko gizarte bat eraikitzeko. Eta aldi berian jarrera matxista bat ikuste alimazu eta horren aurrian ez erriten ez balin badezu, arazoan pardezea. Eta nik, bestean hau bezala, bai, nire denbora berri izan dut privilegioetaz konstiente izateko eta aurrean daukagun arazoetaz konturatzeko. Baina horrek ez disalbuesten, areta gehiago behartze ditu. Argi dago jaietan eraso sexistari gabeko gune seguruak sortu behar ditugula, baina hori nola itea. Egin esan da nik ere enekin, baina kontua da emakundek hau bidalitela eta web-orrian dazkazuela baliabide pila bat, tresna pila bat, eraso sexista baten aurrean erantzuteko eta prebenitzeko, bai, ez? Azkenian garrantzitsuena hori da, ez gertatzea eta espazio seguruak benetan sortzea. Eta hoxe, azkenian danon esku dago borroka hau eta danon artean eraikiko dugu gizarte bat, matxismori gabeko gizarte bat eta espazio seguruak jaietan. Eta hoxe, errespetuz eraiki eta beldur barik gozatu. Ale, gozatu jaiak. Agur!